Itziar Atienza. Jaime eta Mendi. Arratsaldeon. Ze moduz. Ondo? Hau da orea. Hau bai neska apaina. Ni ondo jantzitan atorrala ez. A ber. Ah, bueno. Ondo ez. Ondo baino hobeto. Ez? Bai, haulako kuadro batzuekin etorri naz, osea, que eskerra. Apaina eta dotorea, Aupa. Zuri beltzean gainera. Hoixe. Zemuz bizitzara Itziar? Oso ondo, ederto. Bueltan, etxean. Eta bueltan etxean, Zuek denari umorea jartzen diozue? Bai, behar, ez da? Gauzak dauden moduan egonda, umore apur bat beti dator ondo, eta hemen gauz, bueltan irrikitaunekin. Irrikitaunekin hemen zaudete, Itziar zu eta beste lagun batzuk, ez? Asier Ormaza, Andonia Guerrero Mezkorta, Miriam Cabeza, Iker Galartza, eta Pedro Taegi, eta Seirok. Seirok irrikitaun osatuko duzue, eta beti bezala mundu osoari begiratuko diozue, baina batez ere Euskal Herriko politika, Euskal Herriko personaiak, Euskal Herriko kazetariak, denei... Bai, Euskal Herriko kazetariak baita ere. Ala esan digute, ez dakitze... Igual zeure burua ikusi beharko duzu. Bai? Agian. Alegia, imitazioa ematen egingo duzue, trastekeriaren batzuk egingo dituzue. Egingo ditugu, bai. Eta gure akats guztiak garrapatuko dituzue. Bueno, akatsak edo, ez dakit. Parodia bat egiten dizutenean beti ere hori goraipatzeko izaten da, ez? Orduan ondo, hori ondo hartu behar. Bigarren denboraldia, sekulako apustua da, Irrikitaun, gaur gauean izango da lehendabiziko emanaldia, ez? Bai, gaur 10:00 arrankatuko dugu, eta hemetik eta abendura bitartean, urtarrila tartean ere bai, igual, hortxe ibiliko gara. Asteartero 10:00 da 45 minututxo edo. Itziar, oso gertzpanago, muestrarako adibidea ekarri diguzu, ez? Bai, ekarri dizuet, ikusteko, eta parre egiteko, ikusi. Zuzara linearen titularra? Bai. Ta interesatuko litzaizuke ADSL gehi deiak doan pak bat kontratatzea? Ba, ez. Eta zuk, etzenuke aldatu nahiko zure argindar konpainia? Barkatu? Bai, Maider, kontratatu orain gas, natur eta 100% arte aurreztuko zenuke zure argindar faktura. Ez, ni gustora nago nire konpainia elektrikoarekin. Ta are gustorago ADSL gehi deiak doan tarifa kombinatuarekin. Orain kontratatzen baduzu, smartphone bat jasoko duzu opari. Ja, baina telefonoa kargatu egin behar izaten dira eta argindar asko zurrupatzen dute. Gasa eta argindara gure pak kombinatuarekin erdira murriztuko zenuke zure faktura. Ez zait interesatzen. Ta gaina orain ezin zaitutaten ditu, lanean ari naiz. Baina gu arduratuko gineteke zure oraingo konpainian baja ematea zinolako gasturik gabe. Ez zaidala interesatzen. Ta ez deitu berriro. Gaina, nola lortu duzu nire telefonoa? Zut deitu diezuta. Ba, berriro molestatzen banauzue kexa bat jarriko du. Borde jarri behar azkenian? Alegia, bizitzan, eguneroko bizitzan denoi gertatzen zaizkigun gauzak, ez? Horixe, punta ateratzea egunerokotasunari eta apur bat geure buruan gainean barre egitea. Hori da oso sanoa. Oso sanoa eta beharrezkoa gaur egun bizitzak tristura asko dituelako, albiste gaizto asko dagoelako, eta orduan... Eta intoxikatzen baldin bagara horrekin gehiegi, azkenean ezin aurrera egin. Baina batzuetan zaila behar duzuentzat hori, ez? Gai buelta eman eta irribarre bat ateratzea, ez? Bueno, hori da gure lana, hori publikoari zu nola zauden barrutik ez dio importa, bakarrik importa dio, ze ematen Aizu Itziar, eta noren parodia egin behar duzuzuk? Ja, irrikitan utzi nauzu, irrikitan. Momentuz ez daukat parodiarik, baina espero dezagun, etortzea. Auskalo, ez? Ze aurkezle hartuko duzun, eta... Igual ilaski bat edo, imaginatu. Atira, hori zuare izan daiteke, bai, egiten zeuten, beraz, pin-pam, ez? Ia, etortzen da, ez dakit. Ja. Eta neurean nork egin behar du? Ja, erabagita daukazue, misterio. Ikusi. Itziar Atienza irrikitan, gaur gauean, gaur gaudeko 10:00 eta 4:00 ez galdu, eskarrik asko eta suerte, eh? Zuei, txalo bero bat, Ni esker. Segurako artistak direlako irrikitan taldeko guztiak,